Aitonak konta idazu, haizeak esaten duena. Aitonak kanta idazu, txoritxoen kantu alaia. Mendietan kulunkan pozik, odeiekin jolasten naiz ni. Aitona, ni beti izango naiz zurekin. Berri txarrak. Ez du imaginatu ere egiten. Lur jota geldituko da gaixoa berria jakiten duenean. Pello oso kezkatua dago. Ez daki nola azaldu Heidiri jakin berri duena. Arraiopola, noizbait esan beharko diot ba. Heidi, utzi orain jolasak, eta emaiozu jaten elurtxori. Entzun duzu? Zer? Zergatik zaude haserre beste bat ematen duzu? Zer duzu? Nik ez dut ezer. Aurpegi arraroa duzu haserre zaude nirekin? Enago haserre. Zer gertatzen zaizu? Arraro zaude? Pellok ez zuen espero inola ere, herrira iritsi orduko eman dioten berria. Egunon, Pello. Barkatu, berandu nator. Ez dio aixola elurtxaren zainago. Ezin dugu ezer egin elurtxoren alde zoritxarrez. Ze gertatu zaio ba elurtxori? Ez dizu inork esan, Estral jaunak elurtxo hiltzea erabaki du uda igarotakoan. Zer? Egia da hori? Gaur bertan erabaki dute. Begira, hantxe dator. Barkatu, berandu nator. Elurtxo jetzi behar nuen. Aizu egia da hil egin behar duzula? Bai, hau izango du azken uda, ez du nahiko esne ematen, alferrikari naiz mantentzen. Gaixoa, handitzean esne gehiago emango du? Ez dut uste askoz gehiago hasiko denik. Sentitzen dut, baina ezin dut besterik egin. Elurtxo! Elurtxoentzat da. Usain gozoa du, Pello. Asko gustatuko zaio.
ematen du. Ez duzu lokuluska egin eta oso adeitzu zabiltza elurtxorekin. Entzun, Heidi. Zer? Zer da? Goazen bazkaltzera. Hori zen dena. Zaude lasai nahiko gita gazta ekarri dizuteta. Etzen hori, Arraio Pola. Zer gertatzen zaizu esaidazu, Pello? Esan egin beharko dizut, Heidi. Esaidazu, ba? Hil egingo dute. Hil zein? Elurtxo uda igarotakoan hilko dute. Gezurra da, ez da! Hobe bai, alabalitz. Estral jaunak esan dit goizean. Elurtxo ez omen da azten eta esne gutxi ematen omen du. Ez, gezurra da, ez da, badakit gezurra dela. Ez dute hilko, ez da, Pello, ez da, ala! Egia da, hauntzek ez badute nahiko esne ematen herritarrek hil egiten dituzte. Orduan, ez daizu axola. Axola zait! Axola zait, Arraio Pola! Elurtxo hil egingo dute. Entzun didazu? Elurtxo Estral jaunaren hauntza da. Horixe bada egin nahi duena. Badakit Estral jauna dela jabea, baina nik ez dut hildezan nahi, ez dut nahi, Elurtxo nire laguna da, ez dut nahi. Heidi, herritarrek bizimodua ateratzeko dauzkate hauntzak, ez maite dituztelako. Gauza bera gertatzen zain niri. Heidi, nik txurita odei, esnearekin gazta egiteko dauzkat, eta gero gazta ogiaren truk emateko. Beraz, hauntzak ez badu nahiko esne, hil beste remediorik ez dago. Ez dietutziko! Heidi, zoera, berandu da. Aitona, ezin duzu ezer egin. Benetan, Aitona. Ezin dut. Heidi, gauz asko daude mundu honetan nik aldatu ezin ditudanak. Ez dago nire esku, benetan, Heidi. Batzuetan sentitzen duguna baztertu beharra dugu, ez genuke bestela bizirik iraungo. Ez dut ulertzen! Zergatik hil behar dute, Elurtxo? Elurtxo ez joan! Heidi! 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 Heidi!
Esna zaude, umea. Elurtxo hil egingo dute. Lasai, ameskaiztoa izan duzu. Elurtxoren izena esan duzu behin da berriz. Gizon batek elurtxo zigortzen zuen. Izerditan zaude. Ni atzetik nindoan lasterka. Eta mildegitik erori naiz. Hura da, dantzazu. Pixka bat gehiago nahi duzu? Ez mil esker. Aitona, egia da ezin duzula elurtxo hil egingo dute ezin dugu salbatu. Salbatzeko modu bakarra elurtxok esne ona ematea da, ta ugari. Izango da konponbideren bat behar bada. Zer egingo dugu? Belar berezia eman. Belarra? Bai, belar berezia eta oso usaintxua. Landare hori goiko belardietan azten da eta arkaitzartean ere bai. Landare ona da? Bai, oso ona, elurtxori emango diogu. Azten lagunduko dio eta esne gehiago ematen agian, edo kalitate hobekoa bintzat. Berehala aurkitu behar dugu Pellori esango diot gaur bertan. Hori da, esan Pellori. Bila dezala berak, zuk ezingo zenuke. Nire lana bukatzen dudanean, zurekin joango naiz eta bilatzen lagunduko dizut. Ordu arte utzi Pellori bilatzen, entzun? Berarekin joango naiz zenbat eta belar gehiago eman elurtxori hobe, ezta? Oso arriskutsua da belarra azten den tokia. Bai, badakit, baina nik joan egin nahi dut. Mil esker, Aitona. Urrengo egunetik aurrera, Heidik eta Pellok belar bereziaren bila igaroko zituzten egunak. Antxe dago! Arriskutsua da, neu joango naiz. Utzi niri kontuz ibiliko naiz. Erori egingo zara. Elurtxo eriotzatik salbatu nahian, arkaitz artean gora doa Heidi arriskuaz jabetu gabe. Antxe azten baita fresko eta gozo elurtxoren belarra. Ezkerraldera joan behar duzu. Ezkerra, zer da ezkerra? Eskumotelena, alde hortara. Pello, lagundu! Eutxi ondo! Lagundu! Esan dizut ezingo zenuela. Askatu eskuak. Ai, kontuz. Zuk bilazazu behe aldeko arkaitzetan. Toki arriskutsuetan neu saiatuko naiz bilatzen. Nahi duzun bezala. Ba. Nahi duzun bezala. Begira, Pello, zenbat bildu dudan. Zer da hori? Ez duzu ikusten? Bai, baina... Ez da ona? Bestelakoa da. Begira. Heidik, ahalik eta belar mordo handiena bildu nahi du elurtxori emateko. Gogotsu dabil eta behin baino gehiagotan azten zaio arriskutsua dela.
duzu? Ez errez, nekatuta nago. Eta elurtxo? Hortxe dagota. Ai, elurtxo, ai. Ah, alferrik duk. Saiatu arren Heidik etzidak jaramonik egiten. Pello, favore, zaintzak ondo Heidi. Kontu zibiladi, zerbait gertatuko zaion beldur nauk. Bai. Lambro zuekin joango duk bihar goizean. Konforme, Pello, lagungarri izango zaizue. Ongi, bihar arte. Heidi, non zaude? Heidi! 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 Gaixo, leher eginda zagok. Heidi! Aitonak Lambro hauntzak zaintzera bidali duen ezkero, Heidi eta Pello urrunago joan ahal izan dira elurtxok beharrezko duen belar usaintsuaren bila. Mordoa dago hemen. Zatoz, elurtxo! Hemen ugari duzu jantzazu. Pello! Pello, minartu duzu. Arraio pola! Pello! Ondo nago. Ez da ezer. Tori. Pello, odola duzu. Zaude lasai, txistu pixka batekin sendatuko da. Pello! Kitxo, guazen hango arkaitzaietara. Goazen, elurtxo! Pellok eta Heidik ez dute amore ematen, elurtxori lagundu nahi diote kosta ala kosta. Aitonak ere, mendira egurbila joaten denean, belar usaintzu mordoxka egartzen du beti etxera. Batzuetan, euria egiten du goita be, eta Pellok ezin izaten ditu hauntzak mendira igo. Halakoetan, urduri jartzen da Heidi. Heidi, Ze, zaude lasai, elurtxo azten ari da eta ez duzu zertan kezkatu. benetan. Noski, orain zatoz laguntzera. Bai, Tori, atzo elurtxo besarkatu nuenean lodiago zegoela iruditu zitzaidan. Hau poza. Uda bukatzear da. Egun lanbrotsuak izan dituzte azken aldian, eta Heidik belarra bilatzeari utzi behar izan dio. Gaur haizeak lanbroa desagerrarazi du. Begira, ugari dagoan goian. Bai, baina oso goian dago, ezin gara igo, arriskutsua da. Baina, Utzi, hemen inguruan bilatuko dugu. ez dugu inon hainbeste aurkituko.
Eroriko zara kontuz! Ezin diot gehiago eutxi, erori egingo naiz! Eutxi, Heidi! Piskat gehiago, emaidazu eskua! Lanbrok salbatu ditu Heidi eta Pello. Heidi orkatila okertu du eta Pellok mindua du gorputz osoa. Zoriontsu daude ordea, itxaropenez beteta. Euren aleginak ikusita, salbatuko ahal dute elurtxo.ハイジとペーターは夏中頑張ってユキちゃんに匂いのいい草を食べさせました。やがて秋になり、ユキちゃんの潰されることなどすっかり忘れていたある朝、突然ペーターはシュトラールさんからもうユキは山にはやらないと聞かされます。二人の努力は何にもならないのでしょうか。そしてユキと別れなくてはならなくなった時、改めて怒りと悲しみがハイジを襲います。本当にユキちゃんは助からないのでしょうか。次回はユキちゃん、お楽しみにね。Dira zure ondoan